milagro grabea, oraindik telebistak xautu gabea. Oraindik telebistak xautu gabea. Hogei urtean pasa dituzu Euskal Herriko lau ertzak, Pinoa eta Kalimotxoa, biak dituzure pertzak. Rokero zarrik ez dela hiltzen, asmatu zuen behin prentsak, jakin nahi nuke hiltzen aldiren rokero zarren ametsak. Niko oraintzu azaldu duzu, zuzen zorroztapin, postu klabeak bete direla, Gipuztuko jendeakin. Zalantzatxo bat daukat barruan, eritzia nahi dut jakin. Zer ikusirik baldu horrek euskara batuarekin. Hemen aritu geta Billy eta talde, zuek izkarioan guk lau bertso ale. Igual asmatu dugu, igual egin kale, agur teleikusle, berbaguren zale. Bukatu da ale, gaur berbazen ele. Nahiago nuke sarrera on bat egiteko gai banendi, gonbidaturik gazten hori ezagutzen baitut ongi. Lehen izlari soil gaur egun berriz, zuzendari orde haundi, pubertadetik ez aiz pasata, nora oa otamendi. Telebistan jarduna izarraundi gisan, alde egiteko ez zuen lotsa hundirik izan. Orain pozik diardu irratilaritzan, ongi ordaintzen dion norbaiten gerizan. Gehiago ere badakit, baina ezin dut esan. Gehiago ere badakit, baina ezin dut esan.
Simpatikoi agindu zaigu bertan buka dezagula. Barka izarrei begira jarri badugu gure brujula. Zuri entzule eskerrik asko eta ezaztu sekula. Gaur zortziete huts egin gabe hementxe nahi zaitugula.